Literatura, irakurtzeko bezala, entzuteko ere bada, partitura ere badelako, bere isilune, alegro eta moderatoekin. Irakurle adina modu dago testuan murgiltzeko. Poesia entzun egin daitekeen bezala, musikaren poetika ere irudika dezakegu. Arkaitz Kano idazle eta poeta, ulu egiteko bolondres bila dabil. Prest? Arkaitz, ulu egiteko bolondres bila, hariko gara, liburu berrian. Baia, norbait animatzen da. Kontu izango da, baten bat animatu beharko dela, ulu hoiei erantzuteko gaitasuna daukana. Eta guk ulu hoiek entzun da, ez izutzen ohitu beharko dugu. Hori ere eskatuko diguzu, liburuan. Hori da. Bada gainera, benetako, artikulu batetik ateratako, egiten diguzun gonbidapena. Bai, nun bat hor Meineko basoetan ere aritu ziren bolondrez bila, ziurtatzeko ia benetan 8ak iritsi ziren basora ala ez. Eta horretarako, larun bat gauetan behar zituzten bolondrezak ulu egin eta erantzunik jasotzen ote zuten baieztatzeko. Titulu aurretik dator edo? Ez, aitortu barut ondoren datorrela. Askotan horrelako trampak egite ditugu Google dagoenetik. Lehenbizi izenburua otu, gero izenburu hori Googleen jarri, eta ia zer ematen duen, hori ere zilegi da. Idazle modernoak izatea zer da. Bideo paro, Arkaitz, 30 urte beteko dira. Lehenengo liburua kaleratu zenuenetik, poesia liburu bat. Bai, lehenbizikoa ala izan zen, ura ere nolabaiteko ulu bat, ez? Baina lientzo txuri bat daukasunean, 18-19 urterekin, alde batetik abantailan idazten duzu. Uste baituzu behar bada zure lehen eta azkeneko ulua izango dela, beraz, saiatzen zara dena hor sartzen. Eta urteekin ez daukazu beste hilapurtu, beste aukerarik. Hori da aldatzen dena, eskarmentu batetik, baina teknika ere bai. Pentsako zenuen, 3 hamarkadara, hemen egongo ginela eta gainera egin duzun guztia, idazlea zaralako eta genero guztiak aratona basabiltze, bunotelierretan basabiltze bestelako proposamenak egiten, antzerkia idazten, gidoiak, ipuinak, novelak. Ba, ez nuen inondik inora uste. Bai, ez nuen irudikatzen egia esan denbora nire burua. Inoiz ez dut irudikatu izan oso urrun. Urte bete 2 urteko epea da nire etorkizuna. Hortik aurrean nahiago dut improvisatzen joan. Azken 2 liburuak poesia liburuak? Bai, 2 liburu siamesak dira, Inigo Gastizek esaten zuen siames maleboloak edo zakin nola deskribatzen zituen. Eta egia da, bata bestearen ifrentzua dela, ez? Bat oso neurtua, oso... Ozaren erdi aurreko esunetuena? Bai, oso errimarekin eta bere tradizio oso klasiko batetik edaten zuena, eta hau guztiz kontrakoa, oso dionisiakoa, oso zoroa, pixka bat anarkikoa. Hori esaten dut besteak beste, Arkaitz Kano itxaroten dugulako beste liburu potolo bat, zure gandik, danok? Bueno, ez dakit potoloa izango den, narrazioara eta narratibara noala bai. Nire pulsioa beti izan da txandakakoa, eta pulsio poetiko honi men egin ondoren eskatzen diren agorputzak da prosa. Asko gozatu dugun arren, Bueno, ziurazki ez delako erabat poema liburua ere, poemaren ertzetan da binen liburua da, eta bada holako esperimentutxo bat. Biluztu zara, apurtxu bete bai? Betiko moduen? Bai, gutxien espero duzunean biluzten da gehien idazlea, hori idaztearen abantaila da. Askotan egiten duzu autorretrato, sasi autorretratu bat, eta beste batzuetan sasi autorretrato sozial bat intimoagoa da, ustez lehenbiziko pertsonan idatzitako ura baino. Beraz, tentuz ibili behar da. Jolas handia egon da, hitz egingo dugu horri buruz bai. Bestelako liburu batzuk bai, antzeslan bat, beste... Egite dituzu honelako liburu ederrak bai ilustratzaileekin, komikiarekin euki genuen zure obraren barri, zama gauza eder, ez da?
Hori da, gure ekosistemaren aberastasuna hori da, ez? Inguruko jendearekin, batzuetan enkarguen bidez, beste batzuetan zeure iniziatibaz, beti duzu aukera, zeure konfort eremu esaten zaion horretatik ateratzeko. Eta hori ederra da. Beti usten du batzuetan ez usteko lekuetara zu zeure kaxa iritsiko ez zinateken sensazio hori, eta batzuetan zerbait agustu bat baita ere erabat lortu ez duzuna, edo amore eman behar izan duzuna hainbat kontutan, baina hortan ere asko ikasten da, frustrazioaren erotika esaten zaio. Honena da, lagun horiekin topo egitea? Bideko honena, profesioko honena ondo inguratute egotie da? Nik uste dut, bai ez, baldin eta gero, baldin badukazu zure babeslekua eta bakarrik zeure kaxa egoteko eremua ere, ez? Uste dute bata bestearekin ezkontzea komeni dela, norbere aterpea eta... Besteak beste, bakarrik eskar egongo gaur, elkarrezketan, batuko zaigu beste artista handi bat, asko maite duguna danok, be bai? Bai, Maite Larburu, eta ez bakarrik musikari bezala, baizik eta irakurle oso trebea ere bada. Oparitu izan dizkit liburu ederraskoak ezagutzen ez nituen autorenak ere. Egaldatu ezen kometa, baitera nire insomnioa, Batman balitzor beltza, nire insomnioa, Jesus, don't cry, nire insomnioa, emearen eta enearen arteko labar eta bar, nire insomnioa. Arkaitz, galdera potolotik, hasi algara? Zer da poesia? Ez dakit zer den, nik uste dutela gertakizun bat, ez? Atzeman gaitza den zerbait, izan daiteke askotan zerbait estetikoa, gordinkeria bat, izan daiteke datu estadistiko bat, izan daiteke oskidetasun bat, izan daiteke ulertzen ez dugun zerbait, kriptikoa atzeman ezina, itzurkorra iesi doakiguna, hainbat kontu. Hasieratik, izan da helburua liburu hau egiterakoan, muga horietara, joatea, mugak zeharkatu, liburua oso berezia da. Bai, hori zen, pixkate, formalki puskatu, nahikoa da puskatzea prosa testu bat bihur dadin poesia, nahikoa da Susako bilduma txit prestigiosoan argitaratzea, zein da, zer bihurtzen du poesia, ez badago galdera bat hor, bai formalki eta bai mamiari dagokionez, ertzera bultzatu, ez? Zer dago urruti poesiatik, txiste bat urrun dago, teorian bai, baina kantu tradizionalak eta poesiak badaukate zerbait antzekoa, eta ez dakigula nondik datu zen. Orduan, badaude mugatan ere konpartitzen diren kontuak, ez? Generoak izan arren askotan itxuraz oso aldenduak elkarrengandik. Zeuretzat, pertzepzio hori aldatu da? Nik galderak egiten jarraitzen dut, ez dakit oso ondo oraindik. Ez zaita inbeste inporta poesia, ez hitzlarriz idazten den hori, baizik eta gertakizun poetikoa, ez? Zergatik ikusten dugunean errepidertzean triangelu batean dagoen orein bat iruditzen zaigu poetikoa dela. Orein bat delako, ez dugulako oreinik ikusi aspaldi, badagolako zerbait oso iradokigarria hor, edo jauzi egiten ari delako, kolorearen arteko ezkontzagatik, Magriten pipa goaturazten dikulako, hau ez da orein bat, baina bada, gertakizun poetiko horiek, ez? Ozuren pelikula batean plano estatiko bat dagoenean eta ikusten dugunean elektrizitate poste bat, ulertzen dugu poetikoa dela, baina zergatik, ez? Edo FBI-ko desklasifikatutako dokumento bat hartu eta ikusten baditugu izena bizen guztiak daudela beltz tapatuta, eskutatzen zaigun hori, ere hor badago poesia, ez? Ezabatzen dena poetikoa gehiago nahi dugu, baduka zerbait erakartzen gaituena. Gertakizun poetiko horren inguruko hausnarketa ez da inoiz bukatzen, hori du nik uste eder. Tarteka, begiratzen zu atzera, dinot, Arkaitz gazte batek idatziko zuelako liburu hori, orain helduago bat dator liburu honetan, eta gainera nabari da liburu hau errespetu guztiarekin igual gaztetan bezin da idatzi, hemen ja esperientzia asko pilatuta dagoelako. Behitote zu atzera, zabala zara, aurrera begire zabiltz? Saiatzen naiz begiratzen asko atzera, eta begiratzen dudanean atzera, oso etzai bat ere gustagarri irakurtzen dudana, ez? Beti idazten duzuna ez da inoiz buruan zen eukana, baina gogoratzen duzuna ere beti da hobea idatzi zenuena baino, beraz hobe ez. Bueno, liburuan sartuko gara, lau atal, azaletik hasita, eta izenetik esan dugu bai, ulu egiteko bolondrez bila, apurtxue trampatxu hori egin ez du bai, ezta? Badagoelako ulu egiteko bolondrez bila dabilen baten bat, baina honi be buelta eskainita, horretarako ulu egitera doana prest egon behar da
bueltan jasotzeko erantzuna. Hori da, eta horrek batzutan izutu egiten gaitu, eta zure liburuari buruzko iritzia eskatzen duzunean bezala. Baina zer nahi duzu, benetako iritzi zintzoa edo pelota egitea nahi duzu, askotan kontu zibili behar da, kontu horiek provokatzen direnean. Egia da bestalde, ulua dela poesiaren eta ipuinaren artean dagoen zerbait, ez? Alegia, zuko otoitz bat bihurtu nahi baduzu poema, bi gauza egin ditzakezu, edo ulurantz joan, edo ipuinerantz joan. Eta hor da beste ariketa sokatira formal bat dago hor, ez? Hitza nora eraman, zein da hizkuntza, ama hizkuntza deitzen dioguna zein da, ez alda negarra, edo ulua, edo oilua. Berez, hizkuntza guztia dira ikasiak, beraz, hizkuntza guztia dira ama orde hizkuntza. Orduan, ulutik estilizaziora, poesiara dagoen bide hori, eta gero ipuinera eraman horre ere badago tentsio bat. Nik 3 liburu ekarri ditut, da azaldeko dizuet zergaitik. Bat da poesia, Gorrotxategina, oso interesgarria, da hemen dago idea bat, literaturak duela indar vertikala. Horrek esan nahi du, gauza guztien gainetik, azkenean geratzen dira obrak, geratzen da kulturan eta gure buruetan, ez da gure sentimenduetan ere literatura. Oportune eduki genuen gainera, aritzekin gure herriko irakurketa klubean, egon berarekin aztertu, bere obra eta oso interesgarri izan zen. Bigarrena da Pako Aristina, hau da ikerketa kazetaritza, nik gustukoa dut, badia beste batzuk estilo honetan, badibidez Bukarest, Mergena, o Svetlana Leseyevitz, La guerra no tiene rostro de mujer. Zentzu horretan Pako Aristik egin duena, Irunberrin, Nafarroan gertatutako bat, 1990 gertatuko hilketa bat. Da lekukoak ekarri ditu, Pako Aristik, kausa hau sobreseído egin zen, hau da, etzan inoiz argitu, teorikamente etakide haiek suizidatu ziela, baina badia hemen demostratzen dana gauzak ez direla hain argi, ez? Da, bueno, uste dut olako lanak ezinbestekoa ditugula ere. Eta hirugarrena, bada emakumea aberria eginez, urten berria ere, eta hemen kontatzen du emakumea bertzalen batza, zer suposatu zuen gure historia hurbilan. Normalean, gure historia hurbila ez dugu asko ezagutzen, eta ezinbestekoa dugu. Eta ikusi zelan emakume hauek, hasi zirela EAJen barruan, baina laster gainditu zuten espazio hori, eta emakumeen eskubide, bere momentuko ideiak o diskursoekin, baina egin zuten euskal kulturaren alde, lehenengo ikastola, lehenengo material pedagogikoak Montessorin gainera hartua, ideiak, gero eta beste idea fundamental bat nire ustez da, emakumeak prestatu etxetik kanpo lan egiteko. Segurazki hau, asko ez genekien, nik behintzat ez. Horrezegatik rebindikatzen dut emakume abertzalen lana gure aberria eginez, tituluan agertzen den bezala, eta historia hurbiloa. Osko interesatzen zait hori ere, niri. Ulua berbea derra da, eta adierazten duena, eta segurazki ulertzen duguna uluari buruz be bai, da ulu egiten du nien be, ze momentu izaten dan, oso momentu pertsonala segurazki, bakarrik egiten duguna, ez da ederra bez, ulue baten bateri erakustie, badago apurtxu horretatik, dalen esaten saiatu gara, baina oso pertsonala eta zeure geuzek sartu dituzu, baina gero fikzioa dela esaten zu, eta zatoz eta zoaz eta noraino erakutsi eta noraino biluztu gure aurrean. Bueno, azkenean poesiak ahalmentzen du eta literaturak ahalmentzen du bigarren persona edo hirugarren persona erabiltzea lehenbiziko pertsonari dagozkion gauza kontatzeko eta kontrakoa, ez hor badago beste jolas bat eta beste sokatira bat. Lehenbiziko persona pluralean kontatzen duzunean gauza bat eta egiten duzunean erretratu ustez sozial bat edo zure belaunaldiaren ustezko erretratu bat, behar badak gertuago zaude erretrato intimotik eta alderantziz egin zenezake erretrato intimo bat berez konpartituak diren ezaugarri batzuek adieraziz. Orduan, baita ere generoarekin jolastu dezakezu, ez? Esan nahi dute, nik sar naiteke emakumezko baten paperean eta lehenbiziko pertsonan idatzi eta hori ezkutatu eta azkeneko momentuan adierazi. Orduan irakurleak
pentsa deza, baina nor da, ez alda beti poeta argazkian ageri den hori, ba ez da. Eta gero uluari buruz esaten zenuena, egia da, batzutan Iban del Camporekin book trailerra egiten hasi ginean, berak galdetzen zidan, bueno, baina ze nahiago dituzu, ulu gizatiarrak edo ulu animalak, eta ulu casting bat egin ondoren, ateraken ondorioa izan zen, gizatiarrak uluago direla, otxoek edo egiten dituztenak baino, ja, barneratu dugu filmetatik ulua dela giza ulua, eta artifizialak egiten zaizkigu benetakoak. Bueno, izen horiek, poema guztiak izenarekin, hori irakurle moduan niri asko gustatzen zait, asko eskertzen dut. Lan handia dauka horrek be bai. Prestio berean atal bat, 2, 3, eta poemak be izendatuta joan daitezkelako zenbakiz esate baterako, baina 4 atal esan dugu, National Portrait Gallery Otoitzen liburua, apurtxu bete komentatu diguzu be bai, ezta? Otoitza ulua eta zerrenden liburua, asko gustatu zaizula hau, zerrendak oso poetikoak direla, Humberto Eko hau oso ederra da be bai. Bai, zerrendak azkenean dena hasten da zerrenda batekin, ez? Esaten dugunean zuetani, ja, biko zerrenda bat egiten ari gara, beraz, bikoteak ere zerrendatxo bat dira, eta hortik hasita dena da zerrenda. Literatur tailerretan eta osongi funtzionatzen duen ariketa da, jendearen panikoa. Eta buen munduko poema ederrenetako bat zuetani da, Zuetani. Bai, ez du gehiago behar. Zu, ni, punto parte, punto seguido. Alfabeto bateko, ideograma bat da, errepikatzen dena zenbat pop kantuetan, eta zenbat sinopsi dira hori. Zuetani, egia da Humberto Ekok esaten zuena, bueno, badela teknika bat, zerrenda bat egiten dugunean ez dugu egiten beti eta derrigorrez ordenatzeko, baizik eta borondate bat adierazteko, gure buruari sinistarazteko zerbait egiten ari garela, eta batzuetan zerrenda bera saboteatzeko. Zerrendari ez dagokion zerbait jartzen dugunean, zerrenda horretan, zerrenda hori poetizatu egiten da. Eta nolabait munduaren oreka jartzen da kolokan, eta hori da zerrendatzearen funtsa baita. Betidanik egin duena gizakiak? Betidanik. Aurrera goaz, inteligentzia artifiziala, eta hemen, etorkizuneko chat GPT bebai aipatuko da, egin duzu ariketa bat bebai poema baten, gauzazko etorriko dira, ez dakik guzti bihurtuko garan, baina, zerrendak egitearen behar izan horrekin, apurtxuet eta sentimentu unibersalak izan ditugunak, baditugunak eta izango ditugunak gizaki moduen. Behar bada, sentimendu unibertsal horietan txertatutako sistemaren akatsak dira poemak, ez? Nolabait, otutzen zait. Badago hor, espero ez duzun zerbait, gaizki egindako itzulpen bat, edo inteligentzia artifiziala interesgarria da aportatzen duelako zerbait surrealista. Inteligentzia artifiziala edo itzulpena azten denean gizakiarenaren oso antzekoa izaten, ja da inkietanteagoa, baina baita ere aspergarriagoa. Baina inteligentzia artifizialaren astapenak askoz divertigarriagoak dira sortzailezaren aldetik. Agertzen direlako arrazoimenarekin zerikusia ez daukaten gauzak. Klarion Labolategia, bat, poetaren tailerra? Bai, hori, Oteizak 59an utzi zuenean eskultura zer egingo zuen, poesiara dedikatu hortik aurrera, eskultura uz dezakezu, baina poesia ez. Eta egin zituen eskulturatxo bakarrak horiek ziren, kobre zatiak, kartoiak eta klarionekin egiten zituen gauza jostari eta txipi horiek. Orduan, horren baliokide literarioa zein izan ziteken pentsatzen hasita, buruatu zitzaidan nik hainbat egileri urteetan zehar lapurtu izan dizkiedan zita horiek izan zitezkela. Eta horiekin eta nire erantzunekin eta elkarren artean sortzen den elkarrezketa horrekin, sor zitekela alako artefaktutxo zerrenda bat, eta pixkanaka bata bestearen ondoan jarriz. Ze zaila? Bueno, zaila bezain divertidoa, ez? Kontraesanak, ados ez daudenak haien artean, zitak jarri ditzakezu elkarrekin deman, ez? Esgriman ari balira bezala bi autore teorian anakroniko garai ezberdinetakoak direnak, eta horietan bat arteka zure asteriskotxoa txertatu, ez da diarioa, ez da lapurtutako ziten konpendio bat, ez da poema bat, baina horren guztiaren lotura bat da, edo batura. Fakirraren ahotsa, Arkaizkanoren liburua, Imanol Artzabalen bizitzan inspiratua dagoena. Liburu hori aukeratu dut soinu banda badaukadalako. Nik ez dauka gaitasunik soinu banda sortzeko eta Imanolen diskoetan badago. Marina Klosen Ponbero dago goiko aldean, egia esan ere liburu pilak nahiko handiak izaten dira. Antxetate puntu bat sortzen dit
irakurgai gabe gelditzea, imaginatzeak, eta horregatik pilatzei dut asko, lasaitasuna emateitelako horrek. Ignacio Mari Atxukarroren Irriparrezko printzak, ez? Kontraste hori egiteko, ez? Oindala hamarkada batzutako errezileko kontu horiek eta hitz egiteko modu hori, polita litzateke espazioratzea eta espazioan bada ere gordetzea, ez? Nork ez ditu ezagutzen aizkolgile eta erakustaile jaioak. Gure aita ere, errementari, perratzaile eta aizkolgile jaioa zela diote zaharrak. Atxur eta laia muturrak berritzen eta zorrozten gutxik eramango ziotena, bizia gizona. Laguntza eskatu, Maiteri, Arkaitz, eta ulu egiteko prest agertu. Maite, ze moduz? Kaixo, ondo. Ulu egiteko prest beti? Bai, batez ere lagunak eskatzen du nian. Ulua eskatzea esan nion, eskatu leike, eman ezin da esan noiz eta nun uluak atea behar du. Ezakit orain idatziko zenuken pentagrama bera edo ez? Ez aldatu ingo nuke, bai. Behin bidali nizunean uluaren transkripzio musikala, gero pentsatzen egon itzan, baina 8 batek haueluk egingo. Eta oain urrungoan desberdin emango izut. Sol klabean izan beharrean fan edo lako zerbait. 8ek beste klabe batzuk irakurtza dituzte. Ni errezin, engainatuko nauzu edo zein kasutan. Mugetara, esan dugu, jo duela Arkaitzek apurtxuet esperimentatzen be bai, esperimentaziotik ere badauka liburuak, bada zure espezialitatea be bai. Maite, musikari, artista oso, ja musikari bakarrik ez, ikusi zaitugulako holtza gainetan eta leku askotan, baina apurtxuet klasikotik abiatuta eta ikasketa klasikoetatik abiatuta, noraino ez dara iritsi be bai, ez da? Zergaitik dinot, muga hoietara jo etengabe, kasunetan batak bestiek? Pentsatzet norberaren izaerarekin lotutako zerbait ere badala, ez? Baina agian errasegi aspertzen naizen norbait izan ditekelako. Gero, gertatzen dialako gauza oso ederrak. Hezkuntza klasikoa jasotzen dezu, ikasten dezu, hizkuntza abstrakto, baina arau ez betetako bat zure burua adierazteko, eta gero pasatzen dira urtiak, buelta kanpana pila bat ematen dituzu, eta ulua egiten amaitzen dezu. Ulutik hasi zintzezkeen, agian hasi nintzen, baina berriz ulura iristeko buelta asko ematen baldin badituzu, agian ulu hori azkenean, lehenengoa eta azkena berdinak ote dira, ederra litzateke horiek biak konparatu alizatea, baina bai, mugetara jotzeak, azkenean zure baitako mugak apurtzea eskatzen du, eta zure burua beste leku batetik, edo beste begi batzutatik, beste lurralde batzutatik ikustiak, eta horrek azkenean ematen du, ez dakit, gauza ikerari eder aberats bat egiteko aukera, ez? Agian ez da biderrezena, bez? Maiteri jarri behar gauzak zail. Bidaltzen badiozu poema bat esanez, hau besterik gabe bidaltzen dizu zegoen kontsumorako, baina ez da kantagarri, hori da, 24 ordutan jasoko duzuna bertsio grabatu batean. Eta hori oso ederra da, elkar harritu alizatea, hori gertatu zitzaidan nire insomnioa, poema luze, bezain profetiko horrekin, esango luke Ruper Ordorikak luzea poema bat bidali ezin dela kantatu eta berakolako letania bat egin zuen, ez? Bai, ez dakit nahita ara erronka bota zenean oain pentsatuko baietz, baina garai hortan kantuak biltzen ari ginean, edo olerkiak, edo istorioak, loti errena deitzen den liburu disko artefaktu bitxi hortan biltzeko, eta loaren inguruan nahi ginen bueltaka, eta iritsi zitzaidan nire insomnioaren olerkia eta neurririk gabekoa, luzea, tsunami bat, eta esan nion, baina hau... Sakona, pisutsua, berba, gauztak esaten dituena, gainera. Bai, eta Arkaitz hau kantatzia, hau kantu bihurtzia, ez da erresa, eta ez dizut hortako bialdu. Eta, hoxe, ja hasi izan ere barru obsesibo honetan bizidan txoria, pi, eta, kongeladorean utziko dugu pixkatian. Eta lo egin ez nun gau baten biharamunean hartu nun eta hortxe.
sartu zen, bueno, insomnioa bizirik zegoen egun hartan, sortu zen kantu hori. Jose Manuel Etxeitak leku berezia merezi du euskal literaturan. Batetik, lehenengo idazle zibila izan zelako novelak egiten, esan nahi dute itsasoko gizona zen, merkataria eta bar Filipinetan ibili zena. Retiro hartu zuenean, eta emaztea hil erretiroan zegoela, idazteari ekin zion. Eta meritua da ezer ezetik, hasi zela idazten, ez zegoen tradiziorik. Bere kalterako izan da, kostumbristatzat jo izan dela, nik estimo handitan daukat, aitzindaria izan zen, orduan Mundakak eman dio liburutegiari bere izena, guztiz merezia. Berezitasun nagusia liburutegi honena, itsasoa hemen dugula. Sortzen den giroa, erabat da bere biziko giroa, berezia, irakurtera espada ere etor liteke ona egotera. Etxeitaren obraz esan behar da, hobedela irakurtzea ez da, teknizismo asko erabili dira, batez ere Josetxo. Irakurtzen du lantzean behin eta beti topatzen dute zerbait berria. Gero Jaioterrin maitiatik estimatzen dut gehiago zer daukan 19. mendearen deskribapenetik, literaturatik baino. Ez da, balio nagusiak dira niretzat. Bai, eskuz idazteko gogoa daukadanean etortzen naiz. Batzutan eskuz idazteko gogoa egiten zaio norberari. Eta geroz, dokumentazioren bat behar dudanean, hiztegietan, entziklopedikoetan eta hor diran beste liburu batzuetan ere begiratu behar dudanean, etortzen naiz. Noizean behin edo ostantzean libururen bat hartzera, etortzen naiz edo maileguak eskatzera eta abar. Etortzen naiz, lekua berez da plazerezkoa. Nik hemendik etxera eramango nuke Eneko Barrutiaren tesi doktorala. Liburuki bitan dago, hemen, inprimatuta, gero berak argitaratu zuen Mundaka eta Bermeoko arrantzaleen hiztegia, beraz hor dago. Baina Enekok egin zuen lana, Dimas Zaldunbide elkarrizketatuz, haren ideolektoa, hau da, haren hizkuntza multzo osoa aztertuz eta bar sekulakoa da, aitzindaria da. Uste dut Mundakako honetan dagoen altxor preziatuena dela hori. Proiektu horretan, Sart kolektiboak sortuta, basabiltzie lagunek, ibilizarete, apurtxo bat egon garrelako esaten bai, ez da, bide honetan, eta artista eta sortzaile bidien ze garrantzitsu badan sare hori, lagunak ulertuko zaituen baten bat, egin dituzu elkarlanak bai, aspaldidanik bizok, eta, berrezitaldi horiek, eta musika, eta poesia, eta bar, noiztek elkarlanien, eta zer eskaintzen dio Argaitzek Maiteri eta alderantziz? Elkarlanean urte mordoxka bat, gogoratzen naiz, erraza da datatzen, lehenbiziko AEK kulturalean, egin genuen emanaldi bat, Beñat Barandiaran eta Xavier Severio, Maite eta Laurok, Donostiako Etxekalte tabernan beko sotoan, eta hori ezagutu ginen elkar, eta hor, pentsa bakoitzak ze bide egin duen geroztik, entzutekoa izango zen, orain garai hartan egin genuen ura. Eta geroztik beti, niretzat kantuei letra jartzeko orduan eta letra horiek interpretatzeako orduan Maitek badaukat doai oso berezi bat. Ez da bakarrik kantatzea, baizik eta kantatutako horri ematen diozu intentzio bat, testura bat, tono bat, umore bat, eta hori kantari gutxien esku dagoen zerbait da. Da gero egia da, konversazioetan eta asko ateratzen dire, Joni Mitchell dela, errekarekiko obsesio hori konpartitzen duguna, eta baita ere,
ez dakit, pista oso onak ematen ditu literaturaz Maitek, Angela Carter bezalako egile bat deskubritu zidan, Zirkuko gauak izeneko novela erabat gomendagarri hori, eta... Alderantziz? Alderantziz, nik badaukat hitzarekin harreman arraro bat, agian musikaria naizenetik. Eta maite dut hitza, baina beste batzutan ez gorroto dut, eta orduan naiz pixkat esango nuke, amor-odio daukan hitz horrekin nabil hitzen bueltan, baina arkaitzekin ez zait hori inoiz gertatu, ez? Beti mirestu dut, holaxe da, ezautu nunetik, bere hitzaren autua, nola egiten duen, eta gero jakina da, Euskal Herrian den kantu letristarik, goiko erpinean, lehendabizikoa zerrendan dagoen lehendabizikoa zuzarela, ze musikari gehienei... Telefono hartzen dira. Bueno, egian hori da. Kantuak idazteko, bere hitzak kantu bihurtzea erraza da, baina berak ere lan hori zuretzako egiten duelako, neurria jartzen die, edo zuk zure buruari buruz ez dakizkitzun gauza asko dakizkila dirudi, ze horiek hitzetan agertzen dira, edo zuk ezagutzen duzu zure burua berari esker, orduan jolas hori beti oso ederra da, kantuak egiteko garaian edo beste norbaiti hitza eskatzen diozunean. Argi geratu da bai bat eta bai beste irakurle sutsuek, Arkaitze galdetu dalako, egunero idazten zu? Desan ditez, irakurri bai? Ba, eta irakurtzen ez badut, nahiko letxe txarrean egoten naiz. Egia da, hitzarekin ere harreman gatazkatsua ekidin ezina dela, ez? Eta musikari batekin ari zarenean askotan galdetzen diozu zeure buruari, baina benetan musika instrumento baten menperatze bat daukazunean, zein funtzio du hitzak, ez? Musikak badirudi badaukala berez gaitasuna hitzik gabe edozer egiteko, izateko, edonora iristeko, eta ez dakit ni musikaria banitz ez dut uste deus idatziko nuke nik, esango nuke baztertu egingo nukeela hitza. Baina gero dago poesia. Eta poesia da agian arte disiplinetan musikatik niretzat gertuen dagon zerbait. Hitza baino haratago doalako, harrapatu ezin dan hori ez harrapatzeko modurik eraginkorrena dalako, eta musikak ere hori badu, badoan zerbait harrapatu ezin dezuna, ez dakit, bizitzarekin berarekin alderatu liteken disiplina bi hoiek nik oso gertukoak direla uste dut. Bat da hitza, baina gero dago poesia. Eta poesian dena da, hitz bakoitza aukeratua da, hitz bakoitza da garrantzitsua, lainoa edo landarea, eta batez ere existentzia, eta hori da nire ustez. Hitzarekin uztartzen nauena, edo maitasun gorroto hori deusesten duena poesiaren bidetik doa. Are you alright? Get away! Lan hori, landua dena,
baten eta bestien obran, esango nuke zuek egiten duzuen lan hori, eskaintzen diguzu geuri, baina geuri be, irakurle moduan, entzule moduan, eskatu diguzu lan apurtxu bete egiteko. Idazten diguzu geuri bai, irakurle, hau nabil esaten, zer zabiltz pentsaten, bardina maite, zure kantuetan, zure obran be bai, honetan nabil eta zu zer, zerbait ikus hartu be bai lan horretan, eta askotan ez da hain lan erreza, beste lan errezagoak ere izate ditugu, beste aldetik guk. Iesi doana konpartitzea da behar bada, ez hori da. Iesi doana, iesi doakigut denbora, hori da preziatuena, eta horren atzetik goaz, eta hori nahi dugu harrapatu, eta ez dugu lortzen inoiz, ez? Dena hitz egiten genuen poesia zer da, intimidade momentu bat atzeman ezina zirudiena norbaitek idatzi duenean da diogunean hau da, ez? Edo hau zen, edo kantu baten lehenbiziko akordetik ja kantu osoa maitatzera garamatzan, ez? Diapasoi hori esaten duguna, Eta hor elkarrekin egiten dugu tarte bat, eta badirudi zerbait, iesi doan zerbait, momentu batez, minutu batez, 15 segunduz harrapatu dugula. Behar bada espejismo hori ere bada, ez? Poesia, esiaren gainetik iesi doana da poesia. Eskerrak inok ez dien poeta ikasurik egiten? Bueno, ironiaz errana eta lehen askatasunaz hitz egiten genuen. Liburuaren atzekalde honetan, bai. Eta askatasunarekin dauka zer ikusia, ez? Azkenean jende guztiaren begirada etengabe sentituko balu poetak, behar bada ezingo luke edo ez litzateke hain aske sentituko egin behar duen guztia egiteko. Eta gainera inor kasu ez egite horrek esan nahi du, ez dela existiten munduan apenas nirak egidalarik poeta profesionalik, ez? Poeta derrigortua dago beste gauza batzuk egitera, eta horri esker, behar bada, bere begirada ere beste bat da, ez? Eta poesiara itzultzen denean, itzultzen da arrazoi gehiagoz eta jakinduria gehiagoz, benetan esan nahi duena hobeto esatera. Martinen hiletan dagoela, harekin bizi izandako pasio sutsuaz gogoratu da Olga, eta horrekin batera, maitatzeko modu horri buruzko gogoetarako bidea piztu zaio. Baldakigu zer den maitasuna, eta zer ezkutatzen duen, aldatu aldaiteke maitatzeko modua. Munduko poesia kaiera egitasmoak 4 kaiera argitaratzen ditu urtero, horietako bakoitza autore baten antologia izanik. Hemen Juanjo Olasagarrek eta Irene Hurtado de Saratxo Mendietak itzulitakoak. Oiana eta bere aitaren arteko harremana ez doa bide honetik, harik eta aitak harremana berreskuratzeko modua asmatzen duen arte. Liburu hau berezia da formaz eta egituraz. Antzezlan bat du oinarrian, ilustrazioak eta literatura hegan eta gorazarrea liburutegiei. Poesiak ematen du 100 metroko ariketaren parekoa dela oso askar irakurtzen delako, baina ziur aski poesiaren funts nagusia moteltasuna da. Motela delako berrirakurtzen dugu eta berrirakurtzearen generoa da poesia. Beraz, nahiz eta sistema kapitalistak nahi duen liburu baten ondoren beste bat erosi eta beste bat irakurtzea, saiatu beharko genuke berrirakurketan arreta jartzen, eta zergatik ez inkestak egiten direnean galdetu beharko genuke zein den ez libururik erosiena edo irakurriena, baizik eta libururik berrirakurriena.